Jende honen nahiago du dependentzian, baraitu ez, Espainiaren dependentzian, ze horrela gaude. Hori da, jende honen nahi duena, dependentzian baraitu Espainiarekin, hori nahi duzu, bueno, hori arrazonatu beharko dute, eurak ere. Zergatik da nobea Espainiaren dependentzian bizitzea, nik hori galdetu honik, eh? Eta batzuk ere esaten dute, bai, Nafarrako erresuma, monarkia, eta bar, deba ez egin behar dugu, monarkia zer, ez, monarkia zer, ez, baina erakunde, buru jabea jek, bai, monarkia digabe. Baina hori dea esaten duen jende hau bizi da monarkia espainolaren azpian, monarkiaren mende, daude, demokrazia monarkiko batean. Osak ez dezu nahi, zure monarkia propia ez dezu nahi, baina monarkia atzerritar batean mendean bizi zara eta lasai bizi zara. Ez, nik, bera, independentziaren inguruan eta nik izango nahi beste gauza bat, independentistei handienak espainolak dira. Mendetan zehar burroka egin dute eta hil dute jendea. Joik eta meleka independentzia mantentzea gatik. Espainia berak gerra antolatu zuen Frantziaren aurkoa. Frantzia inbaditu zuenean eta Frantzia gerra antolatu zuen da Alemanian aurka. Orduan, independentistei handienak hemen dira PP-koak eta PSOE-koak. Eta gu da kaskarrenak, independentista kaskarrenak. Ez dugu lagu lortu independentziak. Bosten urtetan, eta aile, bai. Orduan, independentzia zer da? Bera, independentzia da, herri batek bere buruari ematen dion antolamendu politiko bat, bere mugakin, eta hiru oinarri dauzka. Dauka, lurraldetasuna, finkatu behar da, lurraldea zein den, mugakin, finkatu behar da, populua behar du, baina estatua behar du, estatua da erakundetzea, legeztatzea. Hori dena, estatuak ematen dio legitimidadea independentziari. Bueno, hiru osagai horiek dauzka. Gu dauzkagu bi osagai, daukagu lurraldetasuna, oso garbi, Euskal Herriaren lurraldetasuna zein den, populazioa daukagu, zenbat biztanle garen, dakigu, exakto. Eta falta zaigu, estatua. Hori dena egin zuten Espainiak, Frantziak, Argentina eta bar. Nire Argentinan galdetzen ziaten irrati batean, zerrati nahi duzu independentzia? Zan joan zuek zerrati nahi zenuten independentzia duela berren urte? Bueno, alegia, anti-independentistei handiena dira, independentistei handiena. Eta hori guk ere horri buelta eman behar diogu. Eta nire zalantzan duen jendeari, bueno, esplikazara zerrati nahi duen independentzian bizi. Zer, ez dago beste dago erari. Mundu antolatuta dago bezala, estatuetan antolatua dago. Eta zaude, edo estatu baten mende, edo zure estatu propioarekin. Ez dago politikoki munduan egoteko beste alternatibarik. Ez daude hiru bide edo lau bide edo sei. Ekuspegi nazional batetik. Dago edo estatu propioa edo beste estatu baten mende. Eta beste estatu baten mende gertatzen da, noain bertek hezkuntzan egin duena. Haiek erabakitzen dutela, zuk eskola zer erakutsi. Eta haiek erabakitzen dute, gure arrantzaleek zenbat arraina harrapatu. Eta gure gauza guztiak, neurri handi batean haiek erabiltzen dituzte.